Guzteko jaten desromantizatzea pixka sortzailearen lana, ez? Bat irudi, ez dakit. Edo sortzea super tragikotik eta super ez dakit. Bai, edo dana emate prozesu urtan eta uste nahi eta aldi berin egitea. Eta egile da, guztiz egitea da, bai egitea da. Baina, bai. Osa dago, guztiz romantizautaren badagoela eta geuke romantizatzen duela. Baina, igual badalako. Zer, balori emateko modu bat, gara ekanpa behira. On nahi bat, taino ba. Hora saldu, eh? Zuk uste duzu emate jakola balioa. Zuzen ditzen zara baloratu, eta sortzaile bezala. Ja, nik deten lana, ez sentitzen, egon berko luken lekuen da honik, eta egon berko luken kontsumu da honik. Orduan galderi ez. Zoki, esan behar dut ez. Ba, jo, bakizu zer. Nik konturatu naiz urte askuen, eukidotera nire balioa jarritxa, nik egiten dauen horrek, zaukon, jendiantzat zaukon balioaren arabera. Osea, ia, zulertu ez da zo. Zemen goratzen naiz, Taylor Swiftek daukonen inguruko single bat horrela superbestia. Zaharak hitz egiten duen iburuz, ere, eta da, zelan, ez, ezautzen ez duzu norbaiten maitasunan mendigatzen etengabe egiten duzun guzti hortan. Nik konturatu naiz urte askotan dago nintzela hor katiauta bezala, ez? Osea, ja, elduzala momentu bat, nire txikien, eta nire eragite ere mutxiki txikian, baina zelabait plazaren edo estenatokian sedukzio kodigo bat manejatzen nahuela, eta hor banekiela nik zer egiten nahuen eta egiten bali man nahuen zerbait horrek. Ez, komo... Eta orduan, elzena momentu bat, aukeratu behar duzula, ia egin zugandik espero den edo, edo zuk egiten duzun hori gustatzeko segitu behar duzuna egiten, edo agian, edo esatea berze, ostia, ez? Kasu hortan igual... Ez, saltzeko, ezingo zenukete egin obra bat odolez beteta buketuko zenuten dago eti bera, ez da, ez, porque hori ez da salgarria. Edo bai, ez? Edo bai, edo hori da benetan balioa daukana. Eta balioa handia balin badauko, baina horrek ez balin badigu jaten ematen, ez? Bai, ozan, bueno, nik uste da asirak ez dela inoiz arrexak eta bide hori iteako momentu, ez da, konturatzen dela kultura, herri hondiontako kultura badala sormen prozesu eta kontatzeko dauketena eta egine deten ez dena eta hartutako erabaki guztiak eta hori dena bai, baina mugitzeula horrek beste sistema hondi bat dela hori sostengarria izatea ekonomikoki, juridikoki ze papel daukizun hartuta horren aurrien, nola saltzezu, nola programatzean, zirkuituek, eta jasotzen da kultura hori ez, eta nola sortu. Baina baduko sensazioa, etengabe azken aldian da bilela entzuten, eske kultur transmisioa eten da dago, eta da rollo, ez ote zaigu bat tokatuko pausu bat atzere ematea. Osea, hori, trajektoria konsolidatuak ematen duen privilegio horri, igual pixketin bertza jo uko, ez da? Oso zaila da uko egitea, orokorrean egoera superprekarioa danean. Baita, kompainiarik ez, asentatuena, dirudiena, seguramente, bere langileak superprekarizatuak egongo direla, orduan. Guz ematen izatea dugu nolakotan, ezin tokie bilauta bai den, ez? Ba, horiek jubilako ditun. Egize da. Horiek jubilako ditun, bai kompainiatik, bai programaziatik. Horiek jubilako ditun da, egintzatzu, jo, eta bian jubilazioen arte zaio, merdi. Bai. Hemen daket nik produktu bat, nire ustez balio duna, eta hor burrukatzen nahi gana, eta gero esatzu, juningoa, osea... Ez que juningoa, klaro, klaro, ez que efimerue da, bai. Baina aldi berean, zelan ingen ezake, nik uste dut, sormen prozesuak, kolektibizatzen, ez bakarrik kolektibizatzen sormen agenteak integratzen, baita ere. Baina sormen prozesua komunikatzen eta zerbait
plazaratzen sormen prozesuan ematen diren gauzak, ba, mediazio bitartez, edo, bueno, iruditzen zait, badaudela moduak, edo prototipoak, edo laginak konpartitzen, edo nadalakoa, kontrasteak bilatzen, inkluso publikoarekin, publiko izan daiteken batekin, edo, eta horrek lagunduko ligukela, bueno, ez dakit, baina agian, ni oin nau horra lineatuta bezala nau, ze iruditzen zait, izan daitekela modua hori, sorren prozesua balioan jartzeko. Osa, sormen prozesua bera, Jori, saretik, lehen esan ezkoen asko, lotzet guke bazkin blako, osa, gure sariek sortuta da, igual, sormen prozesu behaiek nahazte zitugun arren edo, igual, ba, lenguaia oso diferentia zuen konpainiek eta sortzaile diferentiek, ez, bai? Ez zertan antzerkikuek, Baina, gero, bai, dakibula elkar saretze hori de, ostra, ba, emanaldi pasi eriki bat ingo dugu etorri ikustea. Bitu hori musikan ez da egiten, tio. Bueno, a ver, baiten daia edo taldeak ez dakit. Musika. Ez baina guai, nik gero eta gehi gustatzen zain. Kodigo teatreroa, musikako eszena gero eta... Bazea teatre esan. Bai, bitez aizu. Bueno, nik gustatzen joe, nik... hau, komo fesillo. Nik goza ikusen duen nien lehenu aldiz eszena. Akordatzen zara, no? Eta... Ni harrituta gaudin nintzen, Bilaunulako zeugela proposamen esceniko oso argi bat. Eta referentzi bihurtu zen niretzako alde horretik, ba, egual, ba, antzerkin bilatzen dituen referentzi, eta derrepente txosnagune baten ikustie eszenografia, jantziteria, jarrera, aktuazi, ba, oso teatrala bilatzen nun. Eta bihurtu zen niretzako nolabait, referentzi eszeniko bat. Oin, konturatzen naiz, momentu hartan goze nun kokatu ez jakite horrek, gozek etzeukala faltaztitza izkigula referentziak anklatzen gintuztenak. Osa, como, ba, ez zegoen beste talde bat gure antzerako aztena momentu hortan, orduan, eszena konpartitzeko superkomplikatua zen. Osa, eta zeinekin jarriko zaituztegu, eta zeinekin joko dut, eta era berean, edo zeinekin, joa gana, porque inoren antzatzen duken, orduan, ginen, punto exotikoa kartelean, orduan jazta, eramaten duzu, lau, gaina trikitisa bat, neska gazte bat, kantatzen gauza, bueno, pizkatola, pizkate transgresoreak, eta zer gehiago esan dugu, pues, osea, ba, esan, eta bateriarik ez, eta argiak etorrela, bueno, pues jazta, osea, askotan, sensazio... Miguel Ángel. Bereko sensazio bat ebai egitzen. Osa, iten nahi nahi zen horregiko eta... nola baita... Konfiantza eta azkin da presio bat... demostrau behar bat, ez? Ja. Zure desordenak balik. Ja. Eta zure hongo zela urte bete sortzen gauza bat eta... Mereziko duela benetan. Ja. Baina eski beste lezen da. Eski beste lezen da, egize da. Egin zera. Baina bada hola batzutan, no? Pixu sensazio hori, guau, bali izan behar du eta onartu behar da eta igualea bueltatzen. Hori da. Igualea bueltatzen gara. Eta guai, gustatzen zait teatreruekin inguratzia, bai. Ez dut lan asko egin teatreruekin, Eta iruditzen zait asko dugula elkarri eskintzeko, eta gehiago sinisten gainera. Ez hain estankoak diren proposamenekin, eta gaur egun iruditzen jat hori bai zure belaunaldia daukola askoz mugak lausoagoak, ez, jode, musikan arte zuzendaritzak edo iruditegia eraikitzeak edo argazkiak, bideoak. Bai, baina ez da hiela izan hau darren prozesu eta jartze idot musikari bat. Klaro, ez. Klaro. Eta elkarri... Bai, eta nola sortu, hortarako, prozesu horrek modu asketa seguruan eman daitezen, eta potere armanik gabe. Nik benetan sinisten dut baita be, posible dela, ez dakit oso ondo nola, zenik konturatu naz urte askotan eraman dituan sormen prozesuetan boterea harreman
injustuak, osea, ez osea, pasatu dela botera harremanak beti. Osea, ez? Eta nola egin hori? Ba, elkar ikustetik, zaintzatik, errespetutik, alegia, osea, ez? Nola bihurtu estena feminista, baina ez bakarrik karteleko izenak aldatzen, ez? Nola egin plaza jasangarria, bizigarria eta gozagarria denontzat. Zizki gaur egun plaza da jasangarria eta bizigarria batzuentzat bakarrik. Eta gozagarria pues, izango da, bateron batentzat, ez, dinanik. Zakit, ez pentsatzea plaza pastel bat bezala, ez? Porque pastela ematen da, udala... Ja, panatzen egin gara, eta bai. Pastan zatiria bai. Bai, eta orduan, eta elkarren aldeian jartzen gaitueten gabe. Zu programatzen zaren lekuan, nik ez dauka lekurik, eta... Ez? Nik hau somatu dut asko beste emakume musikarien ganako begirada zelan etengabe neukan graduatuta leiaren kodigotan, eta hori dana, ze, klaro, eske bata beste haren ordezkagarria ginen, eta ni bali manintzen kontzertuko musika, emakume musikaria, pues... Baina, aldi beren lasagarri ere badala inoez dela derrigorrez, oza, beharrezkoen mundu honetan. Esan edatzen, claro, claro. Bai, bai. Claro, hori da, hori da. Nerien ainekue. Hori da. Lehiatik berrien, jose ondo, badaola beste bat. Bai. Da igual ni ordezkako nabla, igual nik egon ezin duten egun baten. Hori da, tal cual, hori da. Bai. Bueno, nahi duzu nian ardo bat zabaltzen dugu eta jarraitzen dugu izketan. Bai. Vale? Edo konpartitzen dugu, hori da horrez, gaztaiakien. Ardota gazta. Edo konpartitzen ditugu sorun prozesuak edo... Baitu da bizan ikileku behar, ez da? Oso leku behar. Agarra da. Vale. Eskerrik asko. Zuri.